argia zenbat maitatzen dugun, itzalei esker daki.
Bai, eta bertsolaiak. Eta arraunlaiak? Eta arraunlaiak. Eta trilaiak? Eta trikitilaiak. Eta... Aber, lotxati, nahikoa denez, martxa hontan merkatuko baserritarrei eskerrak ematen amaituko dinauta. Bueno, kalabazak, gaztainak, udareak, ez dira zerutik erortzen. Arrazoi, lotxati, mil esker, hau ere. Bueno, zarautz, hemen gara berriro kontu berriekin. Dakizuen moduan, gaur harimen gaua da. Eta gure senide eta lagunek bisitatuko gaituzte. Prestal dituzue kalabazak hauei bidea argitzeko. Hauek oroitu eta omentzeko eguna da. Horretarako, abesti zoragarriak abestu dituzte ibilbidean. Abestuko alditugu. Abesti bikainak, bai noski! Strong
Bildos dantzaria naiz egiten dut ozkautatuen etxean den zakur berdeska. Bildos dantzaria naiz egiten dut ozkautatuen etxean den zakur berdeska. Lotu nazazu edo joango naiz iesi ez zaitu behar bainan enazazu utzi. Lotu nazazu edo joango naiz iesi ez zaitu behar bainan enazazu utzi. Indio jarraina, banaiz ni kantuan, narratoia bezala beti izkutuan. Indio jarraina, banaiz ni kantuan, narratoia bezala beti izkutuan. Nireak oreak, lanak besteenak, hizkuntza dakizkit, erdipurdi denak. Nireak oreak, lanak besteenak, hizkuntza dakizkit, erdipurdi denak. Sartaldeko printze naiz, zerbitziarekin mila opari ditut, zertako ez jakin. Sartaldeko printze naiz, zerbitziarekin mila opari ditut, zertako ez jakin. Arazoi txukunei dor, noa galbidean, behintzat azkarrena naiz tontoen artean. Arazoi txukunei dor, noa galbidean, behintzat azkarrena naiz tontoen artean. La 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 la